eskundara batek zilegotzi bat gehiago EAJ-PNV-ri eman dionarik. Pilota partidetan berdinketa denean, ETB-ko pilota esatari nagusiari sarri entzuten diogu iparraldeko segideen esakide hau. Ados, jaun Andreok, ados. Baina balio digu esakideak oraingoa. Guk orduko asmo bera dakargu, udalatza eratu duen lehenengo osoko bilkuraretara. Bildu eskua zabaltzen dio oposiziotik alkateza lortu duen EAJ-PNV-ri amankomunean ditugun proiektuak elkarrekin lantzeko. Horrela izango ginateke, ados, Andre jaunok, ados. Izan ere, hauteskunde kanpainan argi ikusi dute herritarrek Bildutik plazaratu genituen hainbat proiektu eta lanildo nagusi geroago EAJ-PNV-ren eskaintzan ere islatzen zirela. Hala nola, auzoto paguneak, diruien garaikoa eta gainontzeko auzoetan pentsatu beharrekoak, nagusien zaintza eredua, kultura eragileekin lankidetza, energia berriztagarri aldeko apustua, kirol ekipamenduak berrikustea. Amankomunean ditugun proiektu horiek elkarrekin lantzea proposatzen dizuegu adostasun eta elkarlan ereduak gainontzeko eremuetara ere zabalduz, joateko lehen urrats moduan. Eta jakina, proiektuak elkarlanatzeak ardurak partekatzea ere eskatzen du, era orekatu xamarrean partekatzea. Baina eskua luzatzen dugun konbentzimendu eta egunotasun berarekin argi utzi nahi dugu ez dela hau azken lau urteetan EAJ-PNV-rengan aurkitu dugun jarrera. Bildu egin dituen proposamenak sistematikoki atzera bota dituzue inongo lanketarik burutu gabe. Hala nola, atarietako hirugarren lanak diruz laguntzeko proposamena, merkatariekin etxatetxeko banaketa bultzatzea, euskara ikastean doan izatea, berdintasun plana egitea. Ez altzareko batzen jarrera horrekin Bilduri ez, baizik eta herritarren erdioi muzin egiten diguztuela eta zuzenean Lazkaotan guztioi talde. Lazkao ez duzue PP Voxen botoen beharrik alkatzera iristeko. Horien guztienak jasoa bideela zuen alkabetzak. Baina ez dugu zalantzarik beharrik izan bazen duten jasoko zen ikustela. Izan ere, gure honetan, Euskal Herriko hainbat udaletan gertatzen ari denak erakusten du botereari euskaratik eta Bildu gainditzeagatik edozertarako prest zaudetela. Besteak beste, Urtaranen alkatetza zor diozuen Bildu gainditzeagatik. Zer desberdinak den. Bihartik aurrera hasiko zatzaizkigute azaltzen zein gaiztoak diren eskuindar espainolak. Eta soka horren gainean horrekari eutxe ezinik zabiltzaten bitartean jarraitu beharko duzue gero eta egitasmo horretsuagoak xisteratik ateratzen, gero eta pantalla erraldoiagoak kalean zeuden zerbitzura plantatzen, liakidearen erakusleioa zeuden erreztetekin estaltzen, guztiona behar duten informazioa ukatzen, eta okerrena da, oraindik, politika egiteko era ulerro horrek gu ere zipristintzen gaituela, denok zaku berean sartzen gaituztela maiz herritarrek. Baina, gero eta gutxiagok zorionez. Amaitzeko, herritarroi gogorarazi nahi dizuegu Bilduren izenean, udalbatzar honetako ateak irekita dituzuela, eta bere bilera guztietan parte hartu, ekarpenak egin eta zeuen initzia osatzera animatzen zaituztegu. Ea, guztion artean lortzen dugun, politikari dagokion prestigioa ematea. Gure formula